Bueno, eta orain, mugagabea azaltzera noa. Mugagabea da, gazteleraz nolabait esan da, determinante indefinido bezala, bai. Ez dugunean zehazten zenbat diren, zenbaten, edo horrelako gauzak. Eta euskeran, mugagabea erabiltzen dugunean, izenan ez dugu jartzen ezer, horregatik jarri dizuet hor zerito bat edo horrela, ez dugu jartzen a edo ak, adibidez, Eta, esango dizuet, noiz abiltzen dugun, eta adibide batzuekin goaz, ondo ikusteko. Orduan, adibidez, izen berezietan, ez da jartzen artikulu horik, mugagabea da, Orduan, ez du zaten alaina edo alainak bideo bat egiten ari da, baizik eta alain, ezer gabe, ez dut erabiltzen ezer, bideo bat egiten ari da. Ez dut erabiltzen ez alaina, ez alainak, artikulua ez da erabiltzen izen berezietan, izan daitezke leku baten izen bereziak, pertsona baten izen berezia, eta izen berezietan ez da jartzen artikulorik. Noiz gehiago ez da jartzen artikulorik, zenbaki bat edo kantitate bat ematen denean. Adibidez, bi ikasle berri etorri dira. Ez dut esaten bi ikaslea edo bi ikasleak berri etorri dira, baizik eta bi ikasle, ezer gabe, horrela, berri etorri dira. Noiz gehiago, galdetzaile batzuekin, adibidez, zer, zein eta zenbat. Eta honekin batera, ere kantitatea SH adierazten denean. Orduan, zenbat, zer, zein, hau da, ez daki denean zenbat izango den, zer izango den edo zenbat izango den, ez dut erabiltzen. Goian, hirugarren mota honetan, galdetzaile batzuekin, zer, zein eta zenbat, adibidez, zenbat liburu erosi dituzu edo zer liburu erosi duzu, adibidez, Ez dut esaten zenbat liburua edo zenbat liburuak, ez dut erabiltzen. Eta, hainbat liburu irakurri ditut. Ez dut esaten hainbat liburua, hainbat liburuak. Edo liburu asko irakurri ditut. Edo liburu gutxi irakurri ditut. Ez dut esaten liburua edo liburuak. Orduan, kantitate SH adierazten denean edo galdetzaile horiekin ez dugu erabiltzen ere ez. Eta azkenik, baude aditz batzuk mugagabea erabiltzera behartzen gaituztenak. Adibidez, bihurtu edo hartu. Orduan, adibidez, zuzendari bihurtu da. Ez dut jartzen zuzendaria bihurtu da edo zuzendariak bihurtu da. Beraz, aditz horiekin ezin dugu jarri. Berriro errepikatuko ditut. Zeintzuk diren kasuak. Izen berezietan, zenbakiekin edo kantitatekin, gehiago, galdetzaile batzuekin, zer, zein edo zenbat, agertzen direnean, eta kantitate SH-ekin ere. Orduan, kantitate bat agertzen denean edo bai zenbaki bat edo zehaztu gabeko kantitate bat, ez dut jartzen artikulorik, eta ak, mugagabea, Eta gero aditz batzuekin bihurtu edo hartu. Orduan, hori, ikusten dugunez, mugagabe kasu horietan erabiltzen da, eta zer da mugagabea? Ez dudanean erabiltzen artikulorik, ez erakuslerik, ez mugatzailerik. Mugatzailearen kontrakoa da,